Goazen aurrera hiperoxidoekin. Hiperoxidoen kasuan bezala, oxo taldea, aurreko urteetan hainbat alditan erabili dugun oxo talde hori, hiperoxo talde bategatik aldatzen dugu. Hiperoxoaren bereizgarria izango da, badaukala azpiindizea, baina bakarrik elektroi bat behar duela. Eta ez dugu simplifikatzen. Ez simplifikatu. Beti agertu behar zaigu O2 gutxienez. Ikusiko dugu O4 edo besteren bat agertu daitekela, baina beti O2 agertu behar zaigu gutxienez. Garrantzitsuena hemen bada, jakitea hiperoxonek elektroi bakar bat behar duela. Izendatzeko modua, tradizionalean oxidoak bezala egiten dugu, baina hiperoxido esaten dugu, eta sistematikoan oxidoak bezala egiten dugu. Ikusiko ditugu bi adibide. Hiperoxido litiko, litioa datorkigu daukan elektroiarekin, eta hiperoxoa datorkigu behar duen elektroi bakarrarekin. Orduan, ikusten dugu, badaukagula hemen, litio bakarra eta bi oxigeno. Kasu honetan, bi oxigeno hauek badira hiperoxido bat. Zergatik litionek bakar bat dakarrelako. Eta, nomenklatura sistematikoan izango zen litio dioxido. Hiperoxido bariko. Bario badatorkigu bere bi elektroiekin eta adi egon, begira. Hemen daukagu, hiperoxido bat. Bakarrik behar du elektroi bat, eta honek bi elektroi ematen ditu. Hortaz, honek hauetako bi behar ditu, biak elkar lotu alizateko, honek bere bi elektroiek botatzerakoan, gelditzen da positiboki kargata, eta honek elektroi bat hartuta, eta beste batek elektroi bat hartuta, negatiboki kargata gelditzen dira eta elkar lotu egiten dira. Eta elkar lotxerakoan ematen dute, hau. Berriro ere, zehozer arraro ikusten baduzue, ez da txartu idatzi dudala. Izan daiteke hiperoxido bat, bario tetraoxido edo hiperoxido bariko. Askotan, uste dozue, txarto dagoela, aurreko bi urteetan ikasi dozuena, beste modu batean delako. Hau berria da, egon zaitezte adi, ariketetan egongo da, orain arte ikusi dozuena, baina gehien egongo dana izango da berria dena. Hortaz, hiperoxidoak, oxo taldea, hiperoxo bategatik aldatuta egiten ditugu. Ariketak egin, galderak baldin badituzue klasean aprobetxatu eta aurrera.